Marian Beitialarrangoitia Lizarralde naiz, Legazpiarra jaiotzez, baina seguron erazutako gehienek Hernanirekin lotzen nauzue, bertako alkate izan nintzelako eta orduan hasi nintzelako ezagunago izaten. Alkate lehendabizi, diputazioan ondoren, Gasteizko Legebiltzarrean eta gaur egun Madrilgo Kongresuan ari naiz, eta pentsatu nahi dut, nire izena proposatu dutenek, ibilbide horren esperientziak eraman dezakela ekarpen bat egitera pentsatuko zutela. Ze galdera potolo bat erantzuteko esan didate eta egia esan uste dut erantzuna zuek eman behar duzuela. Ze ekarpen egin dezakedan proposatu zutenek pentsatuko zuten, ibilbidearekin zerikusia izango duela pentsatzen dut eta orain zuei botoa eman behar dezuenei dagokizue. Militantzia ulertzen dudan moduan, baiezkoa eman diot proposamenari, militantek proposatzen dutena, eta militanten bozkaren bidez aukeratuko denari garrantzia berezia ematen diodalako. Baina galderak zuek erantzuko dituzue, ni eskatzen didazuen ekarpena egiteko prest.